Egon guztioi, kaixo, kanala bigarrena, el segundo canal, ¿sí? Para la traducción. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Bidebarrieta zientifikoa izena duen ziklo honetara. Gaurkoa izango da ikastaro honetako azken hitzaldia. Eta eskerrak eman nahi dizkizuet, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedratik eta baita Bidebarrieta liburutegitik gurekin ikasturte honeri amaiera emateagatik. Eta agur esateko, irailean bueltatuko gara hori bai, gure eguneroko bizitzan presente dauden 3 elementu izango dira gaur hemen. Osasuna, oso funtsezkoa gure bizitzan, gure bizitokia, hau da Bilbo bezalako hiri bat, non asko biziko zarete bertan, eta baita ere hirigintza, hau da hiria egin den modu hori ez, ero planeatu den modu hori. Eta 3 elementu arteko lotura hitz egiteko badaukagu aditu bat, eta bera Izaskun Asegin-Olaza arkitektoa da. Eta zergatik jarri begibistan 3 elementu hauek, alde batetik, herritarron osasunak baduelako harremana ero lotura hirien garapenarekin. Eta hirien garapenak barneratzen du ere, gure espazioak, bizi ditugun espazio hoien planifikazioarekin zerikusia dutelako. Eta baita hiriak eraikitzeko moduarekin. Beraz, azkenean dena dago lotuta. Eta gaia lantzeko, esan dizuedan moduan, Izaskun Asegin-Olaza dugu, Izaskun arkitekturan doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko arkitektura saileko hirigintza eta lurralde antolamendu arloko irakaslea da, eta horrez gain, hiri plangintzan eta bizi kalitatean zentratzen den Kabiar ikerketa taldeko kidea, ikertzailea ere bada. Eta beste barik, eskerrik asko Izaskun eta zeurea da hitza. Mila esker, Uxune gonbidatzeagatik katedra zientifikoari, eta toki aparta honetara gonbidatzeagatik baita ere. Uxuneri hasieran esan diot, pixka bat impresionatuta nagoela olako areto batean eskatu diatelako hitz egitea. Osasuna hiria eta hirigintzaren inguruan hitz egitea eskatu zidan Uxunek gonbidatu nintuenean onera. 3 elementu hauek betidanik, osasuna eta hiria, beti egon dira lotuak hiri historian zehar. Hiri zaharretan beti eraiki izan ditugun elementuak edo zenbait elementu ekarri dizkigute hirietara edo pertsonen asentamenduetara osasuna. Adibidez, erromatarrek, barkatu, bi gauza batera egin behar ditu dela eta ez naiz konturatu, erromatarrek ubideak erabili zituzten ura ekartzeko beraien asentamenduetara. Edo beraien etxeetan baita ere bainuak erabiltzen zuten. Ura bazan momentu horretan osasuna ekartzen zuen elementua. Denboran zehar, osasunaren eta hiriaren arteko harreman hori baketsua izan da. Izan da lasaia bezala. Elementuak sartzen ziren hiriaren eraikuntzan eta onura osasungarriak ekartzen zituzten. Hiritartze prozesua munduan zehar oso ezberdina izan da lurralde ezberdinetan eta mendeetan zehar. Eta ikusi dezakezute nola egon diren mende pilo bat, eta urte pilo bat, azkeneko 2 mendera arte, hiritartze prozesu hori oso lasaia izan dena. Hiriaren eta osasunaren arteko harreman hori lasai gelditu da. Baina etorri zen industria iraultza
eta buelta bat eman zion guzti honi, ez? Eta ikusten da nola grafikak egiten duen goraka eta lurralde batzuk rural izatetik, landalur izatetik, pasatzen dira hiritar izatera. Eta hori gertatzen da munduko asendamendu gehienetan esan dezagun, ez? Teknologia garatzen da, produkzio sistema guztiak aldatzen dira, jendea landalurretik hiritara doa lan egiteko eta bizitzeko baita ere, ez? Gauza da, hiri horiek hasten dira hazten, eta hiritartze prozesu hori gertatzen da era ezberdinetan, toki ezberdinetan, ez? Adibidez, kasu hau, mundua izan da landalur izaera hori izan du mende askotan zehar, eta ikusten da nola puntu horretan, bi marrak zeharkatzen diren puntu horretan, aldatu egiten da, ez? Eta pasatzen dugu, orain dela, barkatu, hau zein datua da? Pasatzen gera, hiritarra izatea, eta hazten dugu landalur izaera hori, ez? Baina hau ez da beti toki guztietan gertatzen. Pakistanen, lurralde hau jarraitzen du landarru izaera gehiago izaten, izaera hiritarra izateaz baino, ez? Aldiz, Txinan, hiritartze prozesu hori ematen da azken 2 hamarkadatan, ez? Osasunaren eta hiriaren arteko harreman hori, azkeneko 2 hamarkadatan izan da, segurazki, jarri da, ez erapaketxu batean, ez? Baizik eta erlazio horiek sortu dituzte, segurazki, arazoak osasuna eta hiria nola erlazionatzen ziren ikusteko, ez? Orduan, Espainia izan da gehiago hiritarra, rurala izan baino, ez? Gauza da, eta esaten diguten arabera, iragarpen guztiek, ez munduko estadistika guztiek, esaten dute gainera, gero eta hiritarragoak izango garela, ez? Eta 2050 urtean, segurazki, munduko 170 baino gehiago, hirietan biziko gera. Beraz, behar ditugu gure hiriak osasungarriak izatea, ez? Harreman hori beraz, industrial iraultzetik aurrera, nabarmenagoa da, ze ikusten dugu nola pertsonak pilatu egiten dira, baina pilatu egiten dira, hasten dira pilatzen era desordenatu batean, ez? 19. mendearen bukaeran industria iraultza dela eta Londresen, ez? Gustav Dorek ilustratzailearen marrazki bat da hau, ez? Eta erakusten digu nola zan Londres momentu horretan, Conan Doyle edo irakurri izan dugun Dickensen nobeletan baita ere, irakusten digu nola ziren kale horiek, etxeak bata bestearen gainean pilatuta, kaleak, itxiak eta oso estuak, kaleskak bezala, ziren zuzenak eta argiak, desagetxeginak ziren, ikusten dugu zikinkeria, ez, transmititzen dugu, edo transmititzen digu baita ere, segurazki, ez zegoen usain egoki bat, ez. Kale horietan bizitzea zaila zan, eta gainera, beste gauza bat gertatzen zana, hiria hasi zan hazten, eta industriak, naiz eta industriak kokatu hiritik kanpo, hiria eta pertsonek etxe bizitza beharra zegoenez, pertsonak lan egitera ez etozelako, etxeak egin behar zituzten, eta etxeak industrietara gerturatzen ziren eta gainditu egiten zituzten. Beraz, industriak ketxuak zirenak, oso kutsatzaileak, etxeen artean gelditzen ziren, ez? Eta beste horrelako irudiak ere ikusten ditugu garai horretakoak, ez? Etxe beharra zegoen eta egiten zan etxea. Jendea, landalurretik lan egitera zetorrena bizi ahal izateko. Baina zenolako hiria geneukan? Hiri
oso aspergarriak, ez? Etxeak pilatuta bata bestearen ondoan, danak berdinak, segurazki oso baldintza gutxienekoak zituztenak, etxak txikiak ziren, oso sinpleak eraikita, eta beraien paisaia ziren industria guztiak, ez? Eta hau, zan arazo bat, eta hiria etzan osasungarria momentu horretan, eta bai administrazioak eta bai industriako enpresariek konturatu egiten ziren, ez? Eta Lord Levenhulme bezalako tipo batek, Inglaterrako enpresari batek, zeukan industria bat xaboiarena, eta pentsatu zuen, edo bere ekimena izan zen, bultzatzea hiri honen eraikuntza, ez? Berak pentsatu zuen, nire langileek ondo lan egiteko, ondo bizi behar dira, ez? Eta ezin dira, lehen ikusi ditugun bezalako kaleetan bizi, ez? Orduan pentsatu zuen, noa egitera, prestatzera auzo bat, herri txiki bat, nun dauden etxe bizitzak separatutak bata bestetik, haizea egoteko, giro osasunago bat izateko. Baina ez bakarrik etxe bizitzak, baizik eta pentsatzen zuen baita ere eguneroko bizitza, pertsonena erantzun bat izan behar zuela. Eta eguneroko bizitza zer zan momentu horretan, zan lan egin eta bizi, baino horrelako tokitan ez euskaten aiziguneak kalean egoteko, erlazionatzeko, ez? Eta berak pentsatzen zuen horrelako tokiak ere izan behar zirela, ez? Eta etxeak planteatu zitun separatutak bata bestetik, baina baita ere beraien artean aiziguneekin eta ekipamenduekin, ez? Ekipamenduak dira hirigintzan ikastolak, kulturguneak, garai honetan ezakit kirolguneak ez dituzte egongo zirenik, ez? Baina olakoak. Orduan planteatzen zituen etxe bizitzak, antolatuak, baina erdigune bat nun bildu altzitezken beraien artean harreman horiek izateko eta umeak baita ere ikastolara juteko edo parkeetan ere egoteko, ez? Horrelako ekimenak bultzatu egin ziren garai horretan, industrial iraultza garaian, nun hiriak hasi ziren momentu bat, urte batzuetan izugarri, ez? Eta ez era osasuntsu batean. Egon ziren administrazioak ere bultzatu zituen araudi desente, araudi ezberdinak, osasun publikoarekin zerikusia zeukatenak. Eta orduan aurre ikusten zuten, etxe bizitzak baldintza minimo batzuk izan behar zituztela, ez? Programa minimo bat izan behar zutela, logela batzuk, komun bat, sukalde txiki bat, jartzen zituzten minimo horiek. Gaur egun ere, badauzkagu horrelako araudiak, ez? Eta horregatik etxe bizitzak behintzat izan behar dira 30 metro karratukoak, ez? Eta hobeto 80-ekoak baldin badira, ez? Orduan, hasten dira bultzatzen horrelako araudiak osasun publikoarekin zerikusia zeukatenak. Eta gainera deitzen dira Public Health Acts, araudiak osasun publikoarenak deitzen ziren, ez? Orduan, hor daukagu hiria eta osasunaren arteko erlazio horiek. Beste gauza da, araudi hauek bultzatzen zituztela nola izan behar ziren hazkunde berriak. Baina hazkundeak existitzen zirenak, ze soluzio zeukaten, ez? Zaila zan, eta hori gertatzen zan Londres bezalako toki batean, ez? Goiko irudiak Londresekoak dira, ez? Orduan Londresen, zegoen hirieun izugarri bat, ez? Etxe irlez beteta, eta batzuk ikusitzeten, igual, aiziguneak aurre ikusten balin zituzten, eta prestatzen balin zituzten etxeen artean, espazio horiek balioko luketela hiria osasungarriago izateko. Eta horregatik, oraindik Londresen aurkitu daitezke horrelako espazioak edo plaza txikiak. Gaur egun, ia pribatuak dira beraietako askok, baina
bazeuden pertsonak erosten zituztela lurrak aisiguneak izateko, ez? Eta egiteko hiri horiek osasungarriagoak. Azpiko planoa da New Yorkeko Central Park. Parke hau bultzatu zuen hirigile batek Olmsted deitzen zana, baina ez zaitaterako izena, barkatu, baina ez zaitaterako. Frederick Olmsted, ez nago ziur. Paisagintzan ibiltzen zan, eta asko zekien, eta pentsatzen zuen parkeetatik eta parkeak natura sartzen bali mazan hirian, hirien arazo guzti hau mende hasieran zegoena, konpondu egin altzitekeela paisagintzatik eta parkeetatik. Orduan, bada beste ekimen bat interesgarria dana. Dena den, hauek dira soluzio zehatzak bezala, edo ekimen zehatzak bezala. Baina momentu horretan, ez geneukan hirigintza oraindik, baina bada zeuden zenbait administrazio eta pentsatzaileak pentsatu zutela hirigintza disiplina berri bat behar dugu. Ezin dugu utzi hiria hazten espontaneoki. Orduan, momentu horretan, 20. mendearen hasieran, disiplina berria sortzen da hirigintza deitzen dana, planifikazioa. Konturatzen gea, hiria, pentsatu inbar degula aldez aurretik, pentsatzeko nola egiten ditugun, nun egiten ditugun etxebizitzak, baina baita ere, nun jartzen ditugun aisiguneak, ekipamenduak, eta eguneroko bizitza horretarako egokiak diren behar ditugun baldintza guztiak. Osasungarriak diren baldintza guzti horiek bultzatzeko. Orduan, momentu horretan, eta daude, aipatuko ditut bakarrik 3, pentsalari asko daude hirigintza proposatzen dutela ikuspuntu ezberdinetatik eta planteamendu ezberdinekin. Baina orokorrean 20. mendearen zehar hirietan gertatu izan dana, bultzatu dute 3 idei nagusik. Zabalguneak zerdak pentsatu zuena Bartzelonarako, eta ideia hau eraman da hiri askotara, lorategi hiria izan da beste ideia bat, eta mugimendu modernuan blokeekin egin izan ditugun auzoak ere, da beste ideia bat aipatuko ditudanak. Orduan, zer da, zan ingenero bat, Bartzelonakoa, eta berak pentsatzen du, teoria de la urbanización, idatzi zuen 19. mendearen bukaeran. Eta bertan, formulatu zuen nola izan behar zuen hirigintza. Eta berarentzat, hirigintza zan horrelako retikula bat, elementu batekin, retikula bat sortze zuen, eta elementu hori hor ikusten dugu. Bartzelonara aplikatuta, suposatzen du etxeirla bat 113 metro bider 113 metro, eta hori errepikatzen dut nire estensio guztian daukadana. Berak dena den, aurre ikusizun, etxeirla hau horrelako espazioak zituztela etxeirla barruan. Honekin zer esan nahi dut. Gaur egun, Bartzelona da holakoa, da etxeirla beteta, eta beste era batean garatu zen ideia hori. Eta garatu dira horrelako etxeirlak. Hor ikusten genuen, ikusten zen, etekin ekonomiko handiagoa atera zitekela, eta zerdaren ideia baztertu, eta bestea garatu da. Eta gaur egun daukagu Bartzelona horrelako etxeirlekin errepikatuta beti berdina aurreko planoan ikusten genuen bezala, retikula horretan. Baina bere ideia, etzan hori, zan etxeirlak tamaina berdinekoak, baina alboetan zeuden blokeak, eta erdian gertatzen ziren aizigune ikusten da, tamaina handiak eta izaera ezberdinetakoak aurre ikusten zituela. Figatzen bali mazate aurreko planoan, bloke txoiek
Toki batzuetan daude vertikalki eta beste batzuetan horizontalki daude, ez? Orduan, bazegoen hor ideia bat, esan dezagun errealitateak beste toki batetik eraman zuena. Ez ideia bat osasunarekin askoz ez gehiago zerikusia zeukana. Beste ideia bat izan zuen Ebezener Howardek izan zuen hemen idazten da, eta da lorategi hiria. Lorategi hiria guk ezagutu izan deguna, da ideia bat, eta bere ideia etzan arkitektonikoa, baina bihurtu da eta garatu da bere ideia izango balitz arkitektonikoa bezala. Berak pentsatzen zuen bi iman zeudela. Bat, landalurra zana eta bestea hiria dana. Eta bietan jartzen diren abantaiak eta desabantaiak dira. Eta bietan ikusten zituen desabantaia ezberdinak. Orduan, berak proposatzen duena da beste iman bat bi ideiak batera daudenak. Eta horregatik planteatzen du eraikuntza txikiak, hirietan eraikinak ziren handiak eta danak pilatuta. Eta orduan, ze ikusten du? Horrek ekartzen dituela arazo batzuk. Existitzen dan Londreseko existitzen ziren arazoak, ez? Aldiz, landalurran ikusten zuen, ez zegoela hiri sozial hori hirietan sortzen zana. Orduan, nahi zituen bere ideiara biak elkarrekin ekarri, ez? Orduan, planteatzen ditu partzela berde handiak, etxe bizitza isolatuekin, ez? Eta hori beretzako da ekartzea hiriaren eta landalurraren ideia hoberenak. Gauza da, berak, naiz eta horrela formulatu, ez zuen pentsatzen hau zela ideia bat, esan dudan bezala arkitektonikoa, baizik eta zan ideia bat gizarte batentzako, eta pentsatzen zuen kooperatiben bitartez garatu altzela. Eta ideia horren atzetik, zeuden gauza gehiago, berak ere pentsatzen zuen berdegunea landalurra asentamenduen artean agertzen zala, eta danak erlazionatuta zeudela. Baina ikusten da bezala sistema bat osatzen dute eta antolatuak daude beraien artean. Honek dauzka ekipamenduak eta ikastolak eta olakoak, aldiz hauek bakarrik etxe bizitzak izango dituzte. Baina erlazionatuta daude bata bestearekin. Oreka bat bilatzen beraien artean. Gauza da, etzan hori horrelako idei ezberdinak zeuden, baita ere asentamendu hauek zeuden garraio publikoarekin erlazionatuak, ze egon behartzit trena pasa behartzan bertatik, eta trena erabiltzen zan, etzan kotxea erabiliko, horrela jende guztiarentzat izango zan, eta ez zan bakarrik batzuentzat izan. Gauza da, garatu zena, horrelako irudiak sortu dizkigula, Inglaterran zehar, garapenak sortu dira jarraian, denak etxe bizitzak berdinak, eta sistema hori ez da sortu. Howard ondoren, egon dira bere ideia horrekin, baino beste sistema batzuk sortzeko beste aukera batzuk, Horra, Abercrombie, Thomas Adams bezalako jendeak, edo Purdon bezalako jendeak, hitz egiten dute satellite towns buruz, eta hor dago teoria asko, interesgarria, baino benetan garatzen ez dena. Naiz eta saiatu diren. Gauza da, barkatu, Eta azkeneko ideia da mugimendu modernoak Atenaseko kartan ekartzen dituenak. Honen garrantzitsuena da zonifikazioa, eta hau ikusten dugu gure hiri guztietan. Le Corbusierrek esaten zuen, ikusten zuen hiriak zirela tokiak
zirela osasungarria, dana pilatuta zegoela, eta horren kontra egiten dio. Orduan, egiten duena da, guazen dana botatzea, tabula rasa egingo du, eta guazen eraikitzea alde batean etxebizitzak, bata besteengatik aldenduak, ventilazio egokia izan behar dute, orientazio egokia izan behar dute, beraien artean haizea pasa behar da, haiziguneak egon behar dira. Orduan, planteatzen ditu blokeak ez sakonera bikoitzekoak, baizik eta etxe bizitzak alde batetik bestera dituenak, ez? Edo dorre modukoak baita ere. Baino, garbituta eta tabula rasa hori eginda, ez? Alde zaharrak ez zitzaizkion gustatzen, ez? Eta uzten ditu alboratuta, berarentzako arazo bat ziren, ez? Orduan, bueno, honek ekarri ditu, hemendik gauza asko kopiatu ditugu, ze gure hiriak blokeekin garatu ditugu asko, ez? Eta batez ere baita ere, etxe bizitzak alde batean, ekipamenduak beste batean, eta industria beste batean, ez? Eta honek ekartzen dizkigu hainbat arazo gero aipatuko dizkizu edanak, edo orain aipatzen hasi naitekena, ez? Horrela, pasatzen dugu 20. mendea eta heltzen gera bukaerara. Eta bukaeran konturatzen gea, sortu ditugun, ideia horrekin sortu ditugun hiriak, hainbat arazo dituztela eta ez direla osasungarriak baita ere, ez? Nolako hiriak ditugu? Ditugu hiriak, horrela, aspergarriak berriz ere, ez dakit nire etxea, den hau, edo kalez konfunditu naizen, ez? Ez daude referentziak, danak dira berdinak, ez daude berdeguneak, plazak ez da ere ez dira sortzen, ez? Lorategi hiri horietan, batez ere Inglaterran, Estatu Batuetan gertatzen ari direnak, ez daukate graziarik, ez? Eta arazo bat dira, ez? Identitate hori galdu egin dute, ez? Eta nola jarri ditugun etxe bizitzak toki batean, lan egiten dugun bestean, eta ondo pasatzen dugun beste batean, kotxez junbargea toki batetik bestera, ez? Eta egin behar izan ditugu azpiegitura izugarriak toki batetik bestera juteko, ez? Eta dana egiten dugu kotxez, eta kotxez egin ez dezakeguna, ez dugu egiten, ez? Orduan, bueno, beste arazo bat daukagu. Guzti hau egin dugu ikuspuntu batetatik baita ere. Ez gea konturatu baita ere oso diverso gehala gure gizartean, ez? Emakumeak ere, hor gaudela, umeak ere presentzia bat izan behar dutela hirian, eta helduek ere beste presentzia bat izan behar dutela. Aniztasun hori ez gea konturatu eta ez dugu txertatu gure hiria garatzeko ideia horietan. Orduan, badaukagu hor orain zeregina. Eta hiri hori egin degula, baita ere dakigu orain 20. mendearen bukaeran, teknologia ere garatu dugu pilo bat, eta dakigu neurtzen askoz ez hobeto. Eta daukagu IES Global Kataluniako institutoa, neurtzen digula, eta OMSek ere, neurtzen dizkigu, datuekin gauza pilo bat. Eta erlazionatzen ditugu datu ezberdinak, eta nola ditugu georreferentziatuak badakizkigu gauza pilo bat. Orduan, gauza horien artean, badakigu gure heriotzetatik 23% dala gure inguruan baldintzengatik. Eta orduan, igual, zerbait egin dezakegu hirigintzatik konturatzen gea, ez? Beste azterketa batzuk ere baditugu, ez? Beste hau, Lives on the Line, Londreseko UCL-ko irakasle batena, nun ikusten dugun Londreseko metroko geltoki guztiak, eta geltoki bakoitzean dago zenbaki bat. Zenbaki hori da hilkortasun adina inguru horretan. Orduan, konturatzen gea, segun eta nun gauden, ze eremutan gauden, hilkortasun adina oso ezberdina da. Londreseko zentroan, Piccadilly inguruan, parkeak dauden tokietan, jendeak bizi da askoz ez gehiago, 80 urtera heltzen da. Baina urruntzen goazen enean, 10 urte,
galtzen ditugu, ez? Eta metro lerro batean, geltokitik geltokira gertatu galda, urte bat edo bi galdu ditzake dela, ez? Eta horietako bi hartzen balin baditugu, Oxford Circus inguruan edo beste Stephanie Green hori, ez? Ikusten dugu Google Earthen goaz batera eta bestera, eta bi kale alderatzen ditugu. Badago aldea, bata eta bestean badakigu nun bizidan jendea adin gehiago daukana, ez? Orduan, pentsatu behar dugu nola dan agertoki hau, ez? Eta eragina dauka, ez? Etortzen bali emazate Bilbora, zuek dakizuten nik baino beto, nun ze eszenario ezberdin dituzuen, ez? Orduan, hau Euskaditik aterata dago. Begira, argiak direnak bizitzen dira 87 urte, eta ilunak direnak 82. Dituzue Loiu, Derio, Zamudio, Erandio, gutxi bizi dira hor bizitzen direnak. Zuek ezagutzen dituzuenik baino beto, inguru horiek nolakoak diran, ze irudi etortzen zaizkizuen. Aldiz, Getxo, Portugaleten, Santurtzin ditugu zenbait eremu, segurazki zuek dituzue irudi horiek, askoz ez hobeagoak dira, ziur nago, eta jendea bizi da gehiago toki horietan, ez? Bilboko zentroko inguruan, hori gertatzen da, ez? Orduan, badago aldea eta argi dago bata bestearekin zerikusia daukala, ez? Orduan, zer gertatzen ari zaigu, gaur bezalako egun batean, aldaketa klimatikoa hemen daukagu. Eta bai edo bai, zer suposatzen du horrek, bero gehiago daukagu, eta eguraldi ezegonkortasun handiagoa daukagu eguraldian, batean euri zaparrada izugarriak erortzen dira, beste momentu batean eguzki piloa daukagu, eta bero handia daukagu. Bero honek ekartzen dizkigu heriotzak hirian. Beste bat da nola hiri mota bat garatu dugun, kotxea erabili behar dugu pilo bat. Eta kotxeak zer eragiten du? Kutsadura izugarria. Kutsadura izugarria eta baita ere zarata pilo bat. Eta horrek, arazo hauek, ekartzen dituzte ez osasuntsu izatea gure inguruak. Irudi honetan eskematxo bat. Bartzelonako helen ikusi dugu retikula honetan, badago ekologo bat, Salvador Rueda ikusten dezutena, orain dela gutxi argitaratutako liburu bat da. Elkarrizketa bat da, gomendatzen dizuet, errez da irakurtzea, eta gauza interesgarriak esaten ditu. Orduan, Salvador Ruedak da ekologo bat, Bartzelonan lan egin duena pilo bat, eta mundu guztian baita ere, eta supermanzanaz ideia sortu du, edo formulatu egin du. Gauza da, Bartzelonako etxeirla bat da etxeirla. Eta behatzi artean sortzen dute supermanzana bat, superretxadi bat, bai? Orduan, superretxadi, Salvador Ruedak esaten du, zerdaren planteamenduan, kale guztitatik kotxeak pasatzen ziren, bai horizontalki, bai vertikalki. Berak proposatzen du, guazen kotxe horiek behatzi etxeirla horietatik kanpo ateatzea. Eta orduan, trafikoa kanpora ateratzen duenean, barrukoa sartu altzaitezke, baina horko bizilaguna balin bazea. Eta barruko guztia bihurtzen du, oinezkatze eta egoteko espazioak, berdegune izateko Bartzelonan. Gauza da, berak pentsatzen du, sistema hau oso diru gutxikin bultzatu daitekela, eta ekarriko lukela, urreztuko lituzkela urtero, 667 heriotza Bartzelona osoan. Hoietatik gehiengoa dator kotxen kutsaduratik, beste zati bat, handia, zaratatik, eta beste bat, berotik baita ere, ez? Orduan, asko egin dezakegu hirigintzatik, ez? Zeintzuk izan daitezke
soluzio hauek. Ez ditut danak aipatu nahi, ez naiz exhaustiboa izan nahi, baina ideia batzuk, ez? Batzuk hiri eskalakoak eta beste batzuk urbanizazio eskalakoak. Hiri eskalakoak planteatu behar ditugu epe ertainera edo luzera. Hoiekiko lan egin beharko genuke, baina ezin ditugu gaurtik 2 urtetara lortu. Orduan, hoietako bat, hiri mistoa edo hiri konpaktoa da, ez? Hau da irudi bat udalplanekoa eta bertan ikusi dezakegu gure hiria gorriz dagoena hor bizi gera. Eta urdine dagoen hiri horretan lan egiten dugu. Bizi eta lan hori izan beharko luke dibertsoago. Orduan, horri buelta bat ematen saiatu beharko ginateke, ez? Zertarako, lana etxetik gertu daukagunean, ez dugu kotxea erabiliko. Kotxea ez dugu erabiliko. Beraz, kutsadura gutxigo izango dugu eta zarata gutxigo izango dugu. Orduan, osasunaren alde, ez? Orduan, hemen badago aukera bat, gainera, erabilera produktibo hauek aldatzen daude. Eta gero, ez dira hain kutsakorrak, ez? Gero eta kutsadura gutxiago botatzen dute ingurura, ez? Orduan, landu dezakegu, ze gure industriak orain, igual izan daitezke teknologikoagoak, eta teknologikoagoak direnak, igual etxe bizitzen artean egon daitezke. Eta hemen Bilbon, izan dituzue industriaguneak erabat bota direnak, eta buelta bat ematen, eta itxasadarraren inguruan, ez daukazuten industria guzti hori gelditu dana, nola berrituko da? Dana etxe bizitza egingo da bakarrik, eta modelo horrekin jarraituko dugu, edo mixtifikatu egin dezakegu, ez? Eta mixtifikazio hori, izan daiteke irtenbide bat, ez? Beste soluzio bat, horrekin zerikusia daukana, etxe bizitzak eta jarduera ekonomikoak nahastuak ditugun enean, eta ekipamenduak ditugun enean etxetik, 15 minutura, ez? Igual dana oinez egiten dugu. Eta ez dugu kotxea behar berriz ere, ez? Orduan, hau da ideia bat Parisen bultzatzen ari direna, ez? Eta Hidalgoren ideia Carlos Morenorekin, ez? 15 minutuko hiri hori. Eta horretarako, lan egin behar da eta egin daiteke, ez? Beste bat, ekipamenduak izatea auzo guztietan. Gure eguneroko bizitza auzoan izateko, behar dugu auzoan ikastola bat izan, gure umeentzako, helduentzako kulturgune handiak, ez? Pertsona guztientzako, kirola ere egin beharko posible izan beharko luke egitea auzotik gertu, ez? Ez balin baditugu gertutasuneko ekipamendu hauek, ez dugu kirola egingo, edo jun beharko gera beste auzo batera kirola egitera. Eta nola juten gera beste auzo batera? Gutxi jungo gera segurazki, ez? Orduan, ohitura hauek, ekipamenduak balin baditugu auzoetan, landu daitezke eta bultzatu daitezke hiri osasun baten alde, ez? Eta gero, behar deguna da, hirian aiziguneak izan. Aiziguneak behar ditugu mota ezberdinetakoak. Etxetik 300 metrotara auzo eskalako plaza bat. Etxetik gertu, toki bat, nun eseri naiteken eta nire bizilagunakin egon naiteken edo sinpleki gurutzatzen dauden. Edo nire umeak jun daitezken egotera, ez? Hori da egunerokotasunean erabiliko dudana. Kilometro batera beharko nuke espazio bat, handia, hiri osoarentzat. Segurazki izango dituzu, ez? Parkeak direla erreferentzia bat, ez? Doña Casilda izango da hemen suposatzen dut, erreferentzia bat hiri osoarentzat. Eta noizbenka goaz horrea. Eta 4 kilometrotara behar dugu izan lurralde mailako parke naturalago bat.
paseo handi bat luzeago bat egiteko, menditik gertu egoteko, naturgune sentsazio hori izateko, ez? Orduan, 3 espazio mota, aiziguneak behar ditugu, baina desiragarriak izango lirateke 3 horiek. Honek egingo luke mugimenduak, mugimendu luzeak kotxez gutxiagotzea. Kotxean gutxiago erabiltzea, zarata gutxiago, kutsadura gutxiago, eta nola gertu ditugun gauza guztiak, oinez ibiliko gea, eta horrek egingo du gu osasuntsuago izatea, ez? Hauek epe luzetara, baina epe motzera egin ditzakegunak beste batzuk dira, ez? Kotxe gutxiago. Gaur egun pentsatuta daukagu mugikortasun sistema eta bertan protagonista dana da kotxea. Bueno, honi ja buelta ematen ari gera zenbait tokietan, baina buelta erabatekoa izan beharko luke, ez? Eta hor behar dugu indartu garraio publikoa eta mugikortasun aktiboa, ez? Bizikletaz jutea eta oinez jutea. Bizikletaz juteko bide batzuk behar ditugu, ez? Orduan, sistema hau aldatu egin beharko genuke. Irisgarritasuna garraio publikora. Etxetik beharko genuke garraio publikora geltoki bat. Ezakit metroarena, autobusarena, metroa, autobusa biak, baino sistemak izan behar du konplexua. Eta eman behar digu irisgarritasuna toki guztietara eta behar guztietara denbora motx batean. Bestela ez dugu inoiz erabiliko. Orduan hau oso garrantzitsua da eta naiz eta egiten ari garen asko eta hemen pentsatzen den metroarekin, ez? Oso ondo funtzionatzen duela, ni etortzen naizen bakoitzean harrigarri iruditzen zait, ez? Baina metroa ez da toki guztietara heltzen. Baina metroa gehi autobusa gehi mugikortasun aktiboko bidegorriak danak konplexuki eta intermodalki lan egin beharko lukete, ez? Indartzeko eta danak mugitzeko ez kotxean, baizik eta garraio publikoan edo bidegorrietan, ez? Hau da, bidegorri sarea Bilbon daukazutena, ez? Oraingoz ez da heltzen toki guztietara eta ez da eraginkorra. Segurazki horregatik, ez? Honek funtzionatu beharko luke ondo garraio publikoarekin, ez? Metroan sartzea bizikletarekin, egiten duzu bidai bat, eta hurrengo zatia egiten duzu bizikletaz, ez? Segurazki, azkeneko zati hori pertsona gutxiagok egiten dute, eta garraio publikoak ezin dio zerbitzua eman, ez? Orduan, hor badago lana honek, eragingo luke mugikortasun aldaketa bat egitea, ez? Eta ikusten dugu nola mugikortasun aktiboa, bizikleta zibiltzea edo autogarraio publiko zibiltzea, kotxez baino diru gutxiago ekonomikoki suposatzen du, ez? Aurreztuko genuke gizarte bezala baita ere, ez? Orduan interesgarria da baita ere. Beraz, kotxe gutxigo, mugikortasun sistema horretan, pentsatu dezakegu. Epe ertainera, hau da, deitzen ditzakegu soft baldintzak ikutzea, ez? Eta horiek ikutu daitezke edozein momentutan. Beste bat da zenbat berdegune daukagun hirian. Eta zenbat berdegune daukagun hirian. OMSek ematen digu baldintza bezala, pentsatzen du 10 eta 15 metro karratu artean, biztanle bakoitzeko izan beharko genituzkela, aizigune eta horietako batzuk izan daitezke berdeak, ez? Orduan, behar dugu berdegunea 3 eratan berriz. Etxeko leiotik interesgarria litzateke behintzat 3 zuhaitz ikustea. Berdearekin kontaktu hori badauka eragin psikosomatiko bat ondo etortzen zaigula eta osasungarria dana, ez? Gure auzoko 30%
estaldura 30% hori izan beharko luke vegetala, berdea, ez? Eta hori oso interesgarria da. Eguzkiak ematen duenean, zorua ez da hainbeste beroko, eta orduan hobeto egongo gea, ez? Eta 300 metrotara behar dugu espazio berde bat, ez? Lehen aipatzen genuena. Aizigunea, baino berdea dana, interesgarria litzateke. Berdegune guzti hauek, edo vegetazioak gaitasun batzuk ditu. Eta txikitan, guzti hori esplikatu ziguten, landarek fotosintesia egiten zutela. CO2 hartu eta O2 bota. O2 da arnazten deguna. Orduan, filtratu egiten digute giroa. Beraz, guazen zuaitza jartzea, ez? Horrelako zipres batek, 10 pertsonek arnazten dutena egun batean, eman dezake. Guazen jartzea gehiago, ez? Gainera, bere hostoak, kutsaduraren partikulak, fijatu egiten dituzte, ez? Orduan, badira baita ere filtroa beste era batean, ez? Eta estaldura bezala funtzionatzen dute. Orduan, bai udaran, bai neguan, inguruaren temperatura hori epeldu dezakete kasu batean edo oztu beste kasu batean, ez? Eta sistema osoak badu gaitasun bat garbitzeko guk kutsatzen deguna. Baina gaitasun hori dauka muga bat eta interesgarria da muga hori ez gainditzea. Arazoa da muga hori beti gainditzen degula eta esageratzen gaudena, ez? Orduan, berdea jartzen balin badegu, bai zuaitzak, bai mehelinetan, bai estalkietan edo zein tokitan, horiek ere interesgarriak dira eta bero gutxigo ekarriko digute eta bero gutxigo dagoenez, bero irla gutxiago baita ere, ez? Eta bukatzeko, ja pasa naiz denboraz, gauza bat da, osasungarri bat izatea hiriak, ez? Eta hori da abantaila bat. Baina osasungarriak diren enean, hiriak ere dira zoriontsuagoak, ez? Eta beste liburu interesgarri bat, La ciudad feliz, Charles Montgomeryna, eta bertan aipatzen du Peñalosa Bogotako alkatearen kasua, ez? Alkatea izan zen 2019 arte 2 legislatura jarraian, ez? Bogotan, eta jasotzun hiri bat, bazala desastre bat, ez? Eta jendea zebilen kalean, umeak zebiltzan jolasten, eta berak pentsatzen zuen, aurreko alkate guztiek, beti hartzen zutela konpromesua gauza handiak egiteko, baina ikusten zuen hori ez zela posible. Eta orduan, berak pentsatzen du, goazen egitea, agertokia egokia izan dadila pertsonak bertan egoteko, ez? Behar dugu, oinez ibili, txoriek bezala, egan behar duten bezala, ez? Goazen jendeaz inguratzea. Eta nola egiten du hau? Batez ere bidegorriak bultzatu zituen eta espazio publikoak bultzatu zituen, ez? Gauza da, aipatu ditugun irtenbide guzti hauek, guztiona den amankomun hau bultzatzen duela, ez? Eta horrek eragingo du ez bakarrik gure osasunean, baizik eta gure zoriontsu izatearen hortan ere bai, ez? Eta horrela bukatu nahi nuen. Zuei hitza emanez eta zuen iritziak edo galderak asko luzatu naiz. Bai. Bueno, behar bada, igual, para leer lo que pone, si alguien quería sufrir un asalto o un atropello, o bien morir de asfixia bajo el humo de los coches, ya podía echarse de cabeza a las calles de Bogotá. Pero estábamos en 2007 y Peñalosa insistía en que las cosas habían cambiado. Estamos seguros, la ciudad se había vuelto más feliz gracias a su plan. Más feliz, esa era la expresión que usaba una y otra vez, como si le perteneciera.
¿Y qué necesitamos para ser felices? Preguntó. Necesitamos caminar, igual que los pájaros necesitan volar. Necesitamos rodearnos de gente, necesitamos belleza y contacto con la naturaleza. Y sobre todo, necesitamos no sentirnos excluidos, sino percibir una cierta igualdad. Espera, Carrizo. Bueno, ondo baderitzozue, galderaren bat baldin baduzue, altzatu eskua mesedez eta mikrofonoa pasatuko dizue entzuteko, bai? Ez dakit, norbait animatzen den. Bai, Hugo. Kaixo. Nada, te quería preguntar, no sé si conocerás el nuevo Plan General de Ordenación Urbana de Bilbao y en ese, ¿hacia dónde se supone que vamos en referencia a algunas cosas que has hecho? Pues la verdad es que no lo conozco en detalle y no me atrevo a dar una opinión al respecto porque me parece delicado. También pienso que es un instrumento que podría actuar sobre las medidas las primeras que os he mencionado, ¿no? Las de largo plazo. Y no lo sé decir con exactitud. Ya siento no haber hecho los deberes en ese sentido. Beste galderaren bat. Bueno, yo sin centrarme solamente en Bilbao, en Euskadi en general. Entonces, hablamos mucho de ruido. Nuestras calles están llenas de ruido. ¿Qué hacen tanto en pueblos como en la capital? Lleno de bares con terrazas que impiden el andar a las personas. Y esto va en aumento, no va en disminución. Por lo cual, contrario a lo que acabas de decir. Luego, calles que se están construyendo nuevas, haciendo peatonales y demás. Las hacen peatonales, pero ponen farolas en lugar de árboles. En casi todas las nuevas. Otra cosa, si tenemos que ver desde nuestra casa 3 árboles, pues veremos 3 farolas. Luego, respecto a la poda de árboles, efectivamente hay que podar los árboles, ¿no? Pero es curioso, cuando se podan en primavera, llega el verano y tenemos los árboles rapados. Entonces, esas son pequeñitas cosas. Las grandes y a largo plazo, pues no sé cómo irán. Pero lo que es más fácil es lo inmediato. ¿Qué pasa con eso? A raíz del COVID, antes había bares y la gente tomaba su consumición en el bar y nada más. Ahora es que el mínimo bar tiene 3 mesas fuera, 4 mesas fuera, 5 bares seguidos. O sea, sales de tu casa y no puedes pasar una manzana de cualquier calle, de todo Bilbao concretamente, que no haya un bar. 2 bares, 3 bares a cada lado. Pues los bares dan alegría también, ¿no? Sí, sí. O sea, yo no digo de la alegría. Yo creo que se trata de buscar el equilibrio, ¿no? El equilibrio. Porque yo también opino que las terrazas no deberían obstaculizar la vida de los habitantes de ese barrio. Esto estoy totalmente de acuerdo. O sea, Sí. De hecho, a mí me enerva, yo no conozco el caso de Bilbao con exactitud, solo conozco algunas calles que sí veo que están llenas de y en los gente. pueblos incluso. O sea, pero se conozco colapsan. varias zonas de Donosti donde me enfada mucho que la calle se ocupe por las terrazas, pero además de modo permanente. Porque
si tienes un bar y quieres poner una terraza, pues no dudo del derecho que tienes, ¿no? Pero desde mi punto de vista lo tendrás que recoger todos los días. Pero hay bares que fijan incluso al suelo sus parapetos para proteger y que sean más habitables en invierno, sobre todo, ¿no? Entonces, esto ya no me parece bien, porque la calle es de todos y de todas, ¿no? Y no se trata de privatizar un espacio público, ¿no? O sea que, bueno, yo creo que hay que protestar. Sí. Y hay que pedirle al ayuntamiento que lo regule, ¿no? No, y de hecho está regulado, pero no se cumple. No se cumple. No se cumple porque a la gente que estamos en ello tampoco somos prudentes. Vamos abarcando cada vez más. Abarcando. Salimos, viene una cuadrilla, abarcas. Las zonas peatonales que se han hecho, es que no son peatonales, es mentira. No son peatonales. Se han convertido en el comercio un paso estrecho y las terrazas. Es que se ha convertido en eso. Los bancos que se han puesto en las zonas peatonales, en general, pero muy en general, salvo en los extrarradio, donde hay pues rascacielos y demás, que está más urbanizado, hay menos movimiento, pero lo que es el centro de Bilbao, desde el casco viejo hasta Bando, Indautxu, hasta Deusto, o sea, todo, las zonas peatonales nuevas no son peatonales. No pasan coches, no hay 2 carriles de coches, solo pasa uno, pero no son peatonales. Pero deberían de asegurar el movimiento de las personas y eso supone que algunas personas necesitan sentarse cada 25 metros. Efectivamente. Y eso debe de estar asegurado también. Y están los bancos, Y debe de haber un recorrido continuo y bueno, yo creo que eso el ayuntamiento tendrá que velar por ello. Me imagino que lo tendrá regulado, pero una cosa es regularlo y otra cosa es velar por ello. Eso es, velar por ello. Pues no sé, seguiremos en la pelea. Totalmente de acuerdo con lo que has dicho. El ayuntamiento, la verdad es que hace caso omiso de lo que le va llegando y es que además de eso hay ruido, porque claro, la gente Esto es otra de las variantes y de las no terrazas. está en silencio y además hasta unas horas que no son adecuadas. Hay ruido y hay suciedad, pero además mucha. Y hay destrozo urbano. En Jardines de Albia concretamente se han cambiado los jardines, se han puesto preciosos. Ha llegado el Atleti, que está muy bien celebrarlo, pero de otras formas, y han llegado otros eventos y se destroza absolutamente todo, todo. O sea, yo tengo fotos de Jardines de Albia invadido de botellas, de tal. El otro día, no sé por dónde pasé, por el Parque de Bilbao, me parece. Bueno, es que es todo Bilbao así. Hombre, el ayuntamiento yo creo que tiene que saber eso. Hay sonómetros colocados que realmente no funcionan. Pues igual también va en este impulso de lo común, ¿no? De la importancia que tiene lo público y lo común, va también una construcción de un sentimiento de civismo, ¿no? Y de respeto por los demás. Yo creo que esto es otra cosa que tenemos que hacer, pero esto no es cosa de la planificación, es otra cosa mucho más global, ¿no? Pienso. Sí, o si no, también utilizar, bueno, pues hay una policía municipal que eso debiera ser en institutos, en trabajar una serie de... Pero desde pequeño, si no se trabaja desde pequeñitos, es. luego no castigarlo. Los municipales no se meten en esos rollos. Hombre, pero yo creo que debieran, porque si a las 2 de la mañana... Una cosa es que deban y hay un otra montón cosa de es que se vecinos metan. no duermen, Bai, Pues- gauza desberdinak dira. bueno, no sé. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Antzegoen beste bat, komentario bat. Bai. Bai, mikrofono hemen dagoela aprobetxatuko dut. Pare bat gauza. Alde batetik, aipatu duzu sare bat behar dela, sare komunikatibo bat, ezta? Bai. Joateko, bueno, distantzia behar bada handiago batera, Txoriarrira nahi dugula, bizikleta hartu nahi dugula. Nik uste dut hemen gaudenok ezagutzen dugu Bilbo inguruan, erakutsi duzu irudi batean,
oraindik bizikleta sarean asko falta da. Asko, izugarri falta da. Herri askotara erabat ezinezko da joatea. Arrigorriaga, Rankudiaga, hainbat lekutan. Erabat arrisko handikoa da. Eta aldi berean ikusten dugu 1.500 euro, 1.500 milioi euro gastatu dutela supersur egiten, 500 dagoela superfluvial egiteko, autoak bultzatzeko, ez garraio bide publikoa. Osa, zertan are gara? Batetik. Eta beste kontu bat. Aldi berean esan duzu aldaketa klimatikoarena, kontzientea gara, badakit hor dagoela babesgune klimatikoak Bilbon, Korte Ingelesa, adibidez, babesgune klimatikoa da, bitxia da gero. Noraino landatzen dira zuhaitzak hirian, espazio oinezkoentzat gehiago daude, ados, terrazak daude, baina noraino zuhaitzak, eta benetako zuhaitzak, ez makillak. Zori beste gai bada. Behar dira ostoak, babes emateko, eta azpian izan behar dute zuhaitza izateko tokia, bai. Eta zuhaitzek ere ekartzen dute... Azkeneko kasu. Kasurik egiten dizuete unibertsitateko arkitektoi? Kasu, bueno, guk dakigu ezagutza, ez, biltzen dugu ezagutza. Gero iradokizun bezala, eta nik uste ere udaletan ari direla, adibidez Donostin, badago Parkes y Jardines sailean, neska bat orain, zuzendari bat, bultzatzen nahi dela, ez, Donostiko lorategiak beritzi izan dira, begiratzeko eta ez ikutzeko, polit eta koloretsuak horrela. Eta orain, landatzen dago, zer salvajego, iriko zenbait tokitan, eta alkorkeak ez ditu mantentzen. Eta ematen dio, ni naiz kontziente pixka bat gehiago, ni oso hiritarra naiz, baina horrek ematen dizu, ulertzen duzu, urtean zehar nola funtzionatzen duen naturak, ez? Eta hori oso garrantzitsua da barneratzea, ez? Nik 59 urte dauzkat, eta ez daukat barneratuta, beste garai batean, beste era batean zaindu dituztelako, ez? Baina hau interesgarria iruditzen zait beti hirietan bizi diren aurrentzako, ez? Hoiek ikusten balin badute natura nola evoluzionatzen duen, eta hiriak erakusten balin badie hori, gero beste generazio bat izango dugu, ez? Badaukagu generazio bat ez dakiela nondik datorren esnea, ez? Esnea beltza edo txuria den zalantza dauzkan batzutan, ez? Orduan, nik uste hirian urbanizazioan zaindu inbar degula hori, baina badaukagu asko egiteko, hau desiragarria da. Irizpideak hauek dira, baina hauek bultzatu egin behar dira. Gero beste gauza bat egin behar dela ez bakarrik landatu, baizik eta luzorua daukagu oso iragazgaitza, eta hau arazo bada. Eta ikusi da, Valentzian beste gauza bat izan da, ez? Baina euri asko egiten duenean, iragazkorra balin badaukagu, gure saneamendu sistema gutxiago lan egingo du. Orduan, eta gure zuhaitzek ez dute beharko ureztatzea. Orduan, gauza hauek ikasten joan behar geha, ez? Donostin adibidez, zuhaitzetik zuhaitzera, orain jarri dute iragazkorra luzorua. Badaude iniziatiba batzuk positiboak, ez? Baina horiek eraman behar dira, Peñalosak esaten duen bezala, ez? Con cierta igualdad, ez bakarrik zentroan gainera. Eta zuk esaten zenuen bezala, posible izan behar dugu herrietara baita ere jutea. Bestela sistemak ez du funtzionatzen. Eta egingo deguna bakarrik da hiria handitu eta handitu. Baina egin behar dugu sistemak funtzionatu bezala naturgunearekin. Sistema bezala, ez? Baina hau, nik uste urtea behar ditugula honetarako. Azken galdera, mesedes. A ver, yo quería un poco hablar de otra cosa que no tiene nada que ver con lo que habéis dicho. Los árboles que se ponen en una ciudad. Por ejemplo, hace poco, unos meses, en los jardines de Albia, esos maravillosos árboles que pensamos que tenemos, de maravillosos no tienen nada, porque duran 100 años. Como ya hace 100 años que se plantaron, se van a ir cayendo. Y lo que puede significar eso, que se cayó el árbol a las 3 de la mañana, pero se cae a las 3 de la tarde. Entonces, eso de saber qué árbol pones, que
No solo el árbol que Porque pones, los olmos sino- me di- es que no los- es poner los un tilos, árbol y no, los- irte, no, sino no. el mantenimiento No, de no, eso. Yo no digo eso, yo digo, los tilos que se ponen porque son bonitos y porque huelen bien, resulta que duran 100 años. ¿Cómo en una ciudad se puede poner un árbol que va a durar 100 años? Si la ciudad va a durar muchos más. Bueno, yo no tengo lo entiendo. mucha idea de árboles. No, yo es que me y pasó que 100 fui- años me parecen muchos para un árbol en una ciudad. No, yo fui allí a verlo porque se había cascado el árbol y yo dije, pues si no han salido las raíces. Yo pensando que había sido el viento el que había tirado el árbol, pero no lo tiró. Claro, lo están rompió. enfermos por dentro, ¿no? Y me dijo, y estos árboles que hay aquí todos están enfermos, porque tienen 90, 100 años y duran eso. ¿Cómo se puede poner eso en una ciudad? Bueno, se puede poner eso si se piensa en cómo se va a mantener, ¿no? Pero es que no se van a mantener porque se van a caer a los 100 Bueno, años. yo creo que hay que pensar en... Esto también es del área de parques y jardines. Bueno, es una cosa que no entiendo. ¿Y cómo está la Gran Vía de Tilos? A mí me da miedo pasar por la Gran Vía. Pues solo nos falta eso, que nos dé miedo para andar por algunas calles. Bai. Bueno, breve, laburra. Joan behar dugu ya. Bueno, muchas gracias por la ponencia, muy interesante. Es casual que el lunes entre en vigor una cosa por normativa europea, etc. Bueno, esto de las ciudades ya está controlado en Londres desde hace muchísimos años, la contaminación y demás. Aquí empezó ahora porque lo han medido terceros. Me ha llamado la atención el tema de Guecho, de que la esperanza de vida es menor cuando no es tan industrial. Es mayor. Ahora mayor. Era Vale, clarita. vale. Entonces me he liado. En de una municipio. parte- Me he liado de municipio. Es que tan rápido ver todo. Bueno, al final todo esto lleva a lo que se implanta el lunes, que no sé si ha habido gente a favor, gente en contra, la zona ¿Qué de ha bajas pasado el lunes? emisiones. Yo no me he enterado. La zona de bajas emisiones, no sé si entra en otras Ah, ciudades, en otras ciudades la han abolido y aquí se va a implantar el lunes. A mí me hace gracia varias cosas. Primero, que se trate a la gente con discapacidad y sin discapacidad de la misma forma. Lo de las etiquetas del coche, que bueno, va por fechas. Pero lo que más gracia me hace es que estaban las señoras hablando de los árboles, de las terrazas y demás, y yo auténticamente flipo el horario que tiene la contaminación. Digo, coño, no sabía yo que a partir de las 8 de la tarde ya no contamina. Y los fines de semana. Yo digo, esto es una vacilada, pero vamos, tenía que venir aquí y decirlo. Si quieres firmo, donde sea, porque me parece una vacilada. Yo, en vez de ZBE, la llamaría ZAR. ¿Sabes por qué no? Porque no es al azar. Es zona de altas, la R, recaudaciones. ¿Tiene algo que decir usted al respecto? Jo, no es un tema que controlo y de hecho... Yo pensé que iba a ir más por ahí los tiros, por eso he venido. Está muy bien el urbanismo, pero esto es la teoría. La práctica es la que viene el lunes. Y va a haber mucha gente que va a haber discriminación, va a haber gente que no va a poder entrar, gente que se va a equivocar, va a haber muchas multas. Es que habrá que ver cómo se adapta, ¿no? No sé cómo se ha pensado aquí Ya. en Bilbao, pero bueno, París ha dicho que... Precisamente por eso, porque... Ya veremos. Yo lo veo como Ya más veremos. como discriminación que como... Si me lo pones 24/7, te la compro. Yo creo Pero que es tenga una horarios, me medida parece que una tiene que vacilada. ir construida con otras. O sea, quiero decir, si no voy a poder entrar en el coche, voy a tener que poder entrar en transporte público Claro. cada 2 minutos y desde todos los sitios. No puedo discriminar. En O eso estoy de acuerdo. limitaciones a gente con Que si 33. supone una discriminación es un problema. Claro, en mi caso a mí me cohíbe bastante. Yo creo que aquí hay un poco de pedagógico. Y ya Nos puse quieren una enseñar. reclamación al ayuntamiento y tirirí que te vi. Yo no sé si hay asociaciones que han aquí hecho algo en contra, como otras ciudades, para que se rebata. A mí me parece, como se suele decir en la televisión, inconstitucional, anticonstitucional, bueno, que incumple cosas. O sea, que cumple lo que he dicho del ZAR, Zona de Altas Recaudaciones. Kasu honetan, justo ez da gaiarekin. Bai, kotxearekin zerikusia dauka. La teoría está muy baina- bien, pero la práctica es que realmente se va a implantar en largo plazo, bien, pero si se implanta, se implanta. No Pero se va a ir ajustando Porque el seguramente, el fin ¿no? de semana Claro. va a ser una locura. O sea, la Sí. contaminación que va a haber el fin de semana va a ser desproporcionado, porque la gente que no pueda ir con etiqueta B, que entra ahora, o sea, van a ir todos. O sea, va a haber una contaminación que vamos a ir como
como en Irán, en Pakistán, en otros lados, que van a tener que llevar mascarilla. Porque toda la gente que no ha podido ir el resto de la semana van a ir los sábados y los días que juega el Atleti, ¿qué? Etc, etc. Joango gara ikusten. Yo pensé que por ahí iban más los tiros, la charla que más... No, Ese libro, por cierto, ya lo conocía. Sentitzen dut, baina bukatu beharrean gaude. Mila esker. Irten beharra daukagu eta eskerrik asko guztioi eta laster arte.